emateko. Maskuriku minbizia, barrabiletakoa, bularrekoa edota giltzurrunekoa, colitis ulcerosa, diabetesa arazo larria, miokardioko bihotzeko arriskua, gaitz cerebrovaskular larriak, artrosi eta artikulazioetako arazo handiak, ikusmenaren galera grabeak, epilepsia krisialdi larriak, delirioak, depresio kuadro kezkagarriak, nahasmen obsesibo konpulsiboak, nahasmen eskizofrenikoak, ansiazko depresioak, oinarrizko personalitatearen desoreka. Hauek dira gure zenide presoetako 14 paratzen dituzte gaixotasunak. Naiz eta beraien eskubidea izan, ez dituzte askatzen. 2006 urtean, Entzutegi Gorenak kaleratu zuen 187 sei sententzia. Urte luzez espetxeraturik egon ostean, egun batetik bestera, espetxe zigorrak betetzeko modu berria jarri zuten indarrean. Lortutako erredentzioi esker, kaleratzeak ziren gure zenideak. 6, 8 ala 10 urte gehiagoz, espetxeraturik mantentzeko. Jada, gure 24 zenideek bete dute zigor osoa. Naiz eta beraien eskubidea izan ez dituzte askatzen. Beraien eskubidea errespetatuko baliete, baldintzapeko askatasunean egon beharko lirateke. Espetxe kodearen arabera, zigorraren 3 laurdenak betean dutelako, baina eskubide hori ez diete gure zenidei presoi errespetatzen. Gure 170 zenide aurkitzen dira egoera horretan. Naiz eta beraien eskubidea izan, ez dituzte askatzen. Gure zenideak bizitatzeko, astebururu milaka kilometro egitera behartzen gaituzte. Frantzia eta Espainiar estatuek. Horren beste kilometro egitera behartuz, errepide istripua jasatera bultzatzen gaituzte. 16 dira jada, behartutako kilometro horiek eragindako istripua hil diren zenide eta lagunak. Aipatu istripuetan zauritutakoak milaka dira, eta eragindako odoluste ekonomikoa ezin zenbatuzkoa. Estatuek indarrean mantentzen dute sakabanaketa politikaren ondorioz, errepideetan bizia galtzera eramaten gaituzte zenide eta lagunoi. Hau da gure zenideak eta guk gau bizi dugun errealitatea. Guzti honen aurrean, begiak irekitzea eskatzen diogu euskal gizarteari. Begiak ireki ditzan, guzti honek aurrean zerbait egiteko. Gaur, gu gara honen berri ematen duguna. Bihar, beste norbait izan daiteke. Errealitate krudelau bizi beharko duena. Euskal presoak etxera!